Gaixo, Ibon naiz, Sarabeko monitoria, pilatesekoa, eta ingo dugu eskoba erabilita pilateseko saio bat, bai? Gugurek eta txiki bat, atal nagusia ondoren, eta azkenik erlajazioa. Orduan, jungora kolokatzen pixkanaka, bai? Beroketarako prestatzen, hainka pixkatu erztuta, bizku ekin utzi makila, edo eskoba, hartu arrazela zesurretikan, bizkarra zuzen, sorbalak atzera bularra aurrera, hartu arrazela zesurretikan, hartu arrazela zuzen ere guztia, jursa izak irigitzen, eta arrazela botatzea guan berrezkun izten, botatzen poliki poliki autikan. Bale, bizkurin laguntzarekin arrazela zerakuan, azten gera, igotzen makila, urbiltzen zapaira, arrazela botatzen berriz, beraka, goreka bota, haotika, arrepikatzen dugu berriro, eta beraka hartu duzu erretikan. Ondo zor balekin, belarria urbil dugu gabe. Hai? Beste bagai azkeneko bat, horrein konten dutziko umakilak goian. Botatzerakoan, erenango dugu makila alde batera, okertzu pixka bizkarra, eta arrasartzen, erdira, bestalera berdina. Pixka tokatzeakin nahikoa, gero, urrengo alditan mugozet pixka gehiago okertzen. Manten dut arte txike bai larri eta sor balen artean, migi jo. Bale, makila, jarreko zute buruen gainean, bizkarra zuzenekin. Arrasartuta gero botatzean mugozetan makila, eramaten, jaisten aurretikan, bularren paraino, arrasartzen, goraka. Berriro berdina, zuen erritmoa lasai, momentu zoiak lurrean, hanka pixka tolestuta mantendu, orain arte bezala, poliki-poliki, makila, bularrar paraino jetxi, gorputza, pixka torre eraman, eta hanka bat, luzatu atzeraka. Arrasatzen oina lurrera, eta eskua gora. Beste aldera berdina, joten gara hankak txandakatzen. Beste hanka lurrean dakaztuten apoiatuta, pixka tolestuta balona, bai? Kozaten mazaitzue, baina, airea mantentzea, bat, bestela, atzerek araman lurretikan arrastaka. Alduzuten arte, arrasartzen berriz, aurreraka, bale, poliki-poliki, hartu arrasela zai, eta botatzen gu, biri-bilan. Alde batera, bi aldiz, eta makillara, goien, erdian dagazuten amizkarra zutzenakin, bestaldera. Akurtu pixka burua, atera pixka dikurde kanporaka, makila jazten dugunean. Mantendu aka pixka flexionatuta. Bale, bukatzerakoan, jetxe makila horretika, jolasetzen besoak, eskuak, eta zen gara biribiak egiten. Arrasketasun gabuz, aurreka atzeraka, baina jarretu norabide berean. Umugitzen alde bat bakarra, edo bila bat erantzuten bezala erantzutenean ere, best aldera berdina. Ondo mugitu eskapulak, edo monplatoak, bale, lasaitzean, ungoera, makila jartzen zuzen, eta irekiko pixkatankak. Artu arrasa lasai, arrasa botatzen sentadilla. Beherak agoaz, atratzen dugu ipurde kanporaka, eta arrasa jartzen, uten gara, goraka, hankan luzatzen, pixkanaka, ia guztien luzatu arte, bale? Berriro berdina, bizkarra zuzen mantendu, momentu guztian zehar, azkeneko ba, beste bai jo, zuen herri mala saizago presik, bale, bukatzerakoan itxi hankak, bale, utzi dutxuko dugu ezkerreko eskuarekin, eta jungo gara, eskubiko hanka flexionatzen, aurreraka eta arrasartzen jaisten. Berrere horretina, jote zate kontatzen lau aliz, horreka pixan mantentzeko, ba, fikatzen zate paretako puntu batean. Beste aldera berdina, beste eskuarekin ezten dugu horrein kontan. Eskoa, makila, eta jotekera, beste aldera lan zen. Errepikapen berdina. Azkenekoa,
bestanka, pixka flexionatuta, bale? Ez dukitzeko minekin lombarretan. Betxuko berriro bizkuekin makila, bularren parean, besoa luzartu erran zela zai, eta botatzean, gogara, bizkarra biratzen, burua mugitzen, aldugun arte. Ez dugun egiago, erdirak eraman, eramaten dugu, arran sartzuta, eta arran sebotatzen bestalera. Poliki-poliki bakoitzazun erremoan, bakarrik oiko atala mugitzen zaitu, gerria, ahalik eta gutxi mugitzen bere tokitikan. Beste bai ezkenkoa. Bale, makillar diendak egunean, flexionatu besoa lezai, hartu arrasa zuhurritikan, botatzean, luzatu besoak, eta arrasatzen, urbildu makia bularera. Lehenengoa bizkarra zuzen, bigarrenean, bizkarra pixka beribiluta, makortu burua, hankan flexionatu, antene purde kanporaka, besoak luzatuta, arrasatzen berriz, urbildu makia bularera, txaburua bizkarra zuzen du. Berrere berdina, lehenengoa bizkarra zuzenaki, eta bigarrenean, bizkarra ze moduan. Bai, biga jo, azkenean mugimendu berdina, makiekin edo besoekin, bai? Arnaso botatzean, aurreraka, eta arnasartzen berriz, burbiltzen bularra. Bale? Ego urrolan eta rolan. Artu arnasela zai, arnaso botatzean, jugora makurtzen bura berbiltzen bizkarra, ateratzen inpurde kanporaka, jutelera besoa luzatzen, hankak mantendu momentu guztian zer. Flexionatuta eta jutenera jaisten lurrera. Ezin duguna nahi hojetxe, hartzen dugu arrasa zuhurretikat. Arrasa botatzen goraka, rolak, biribilu bizkarra, jarraitu arrasa botatzen, bizkarra zuzen mantendu arte. Eta azkenean burua, burua altxatzen, bai? Makila bolarralean hartu arrasa lasai berriro, arrepikatzen dugu. Berre rolana ez dutenean, poliki-poliki zuen erritmoan, mugimenduan askatzen, autikan, eta galdirik gaudenean, makila behian eukita edo bularralean, bizkarra zuzenekin, hartzen dugu zurretik. Beste bagai azkenekoa, arrasa bota, kautxe behian gatzen era, makila utzi dugu behian, eskua gapoetuta lurrean, alba dugu bezala airean. Hanka bat, bi hanka batera luzatzen, bai? Artu arrasa lasai, botatzean, luzatu eta tesio pixkat bikitan edo eskiotik beldetan. Aguantatu amar segundu gutxi gora bera. Ez bazatea amar segundetan egizten ez bezkatu. Artu arrasela saitu, horreztu belaunak, eta beste saiekera bat gehiago, bai? Hundak azuten ari guztia poliki-poliki askatzen autikan. Arrasatzen flexionatu. Lasaitu hanka momentu batez, eutxi makila bizkudukin, eta bukatuko gu bereketa rolapekin. Horakagoaz, arrasa botatzen dugu bitartean, poliki-poliki urrentzen makia eta eskua lurretikan, bularra lehen jarri arte. Bukatzen dugu bizkarra zuzerakin, bularra aurreraka, sorbala atzeraka. Bale, hor nasiko gara, etzanda buruz gora, bai, hasi horrentzat, klasea. Zango ya, eriketa simpleak. Jartzen gara gora begira, hanka flexionatuta, bizkarra eta burua apaituta eskapolak ere bai lurrean. Horazten gara, ezkerra aldea lantzen bai. Artu arrasela zen zurretikan, arrasa botatzen junten gara, oina, arrastaka aurreraka. Azkena ikutxuko dut aleia, arrasartzen berriz punta, flexionatzen dugaz. Errepikatzen dugu lauan, lau zeian diz. Poliki-poliki zuen erritmoa, jolastu pixka oinarekin, hankan luzatzen dugu bakoitzean, gogortu zabela, lombarretan ez dadila geratu utxunerik. Besta baio. Bale, bukatuko gu, hankan luzatuta. Basuten ezkerreko ba. Gure bela balitan, arrasa botatzean, pongoera, bela norbiltzen gure gara, bai, gularrera. Arrasatzen berriz, luzatzen poliki-poliki eta apoiatzen hankabi lurrean. Asiren genekan bezala. Berri lorreinia. Lausai aliz, kontrolatzen momentu guztian zehar hankaren mugimendua, eta beste gara jazkenkoa. Bale, guatzen duan kaflexionatuta. Maten duan kalarri tomaren gradutan, hartu arrasa lasai, eta zen gara besoan mugitzen, bia batera. Arrasa botatzen makia gora, lausai aliz, arrasartzen, goten gara flexionatzen besoak. Arrasa botatzen luzatzen,
urbiltzen zarpaira dugun gehien, makiak inkutu nahi behar genuen zela. Eta beste bai azkenekoa, mantendu eskapula momentu guztiak zehar lurrean, apuretu da, bale. Urdun, urrengoan, hankarekin, arnasa botatzen iriki, arnasartzen itxi. Bai, berriro berdina. Urten gara pixka gaiago irikitzen, alba dugu, lasu jalditan, nabaritzen ingletako zonaldean, tensio pixka bat, ez gehiago bertu. Aldatu arrasketa, eta aldatu norabit, beste ba, gai azkeneko, ba, bale. Makiakin berdina, maika zuetan makiakin, beste aldera. Arnasa botatzen, eskubira, arrasartzen, erdira. Berriro berdina, bizkarra pixka biratuta, buruaren mugitu makia eta eskue, eskuetara begira, beste bai ezkenekoa, lasai aldiz, gogortu zabela alde batean eramaten, arrasartzen berriz, lasaitu eta eraman makia bera. Bai, gordu nurrengo bi alditan, bi batera, hanka ezkerrera eta makia eskubira. Bai, arrasa botatzen, eraman muturretara, eta arrasartzen berriz, erdira. Lasai aldiz, erengo aindaz, tenkera bigarrenakin, edo zein ariketarekin, mina edo karga gehiagi, nabaritzen batzute, gelditu eta atxen hartu, eh? Ez da jo, azkenikoa. Bale, bukatzerakoan, makia jetxi bularrera, hanka jetxi lurrera, eta hankari eskansatu, bai? Errepikatu gitu guarik eta bestaldera, eskubialera, bai? Artu arrasa zai, botatzea, jutera hanka luzatzen, arrastaka lurtikan, arrasa zen berriz, flexionatzen. Lehen horrepekapen berdine, leheno, zei aldiz egin badugu, ba, gore gontan, beste zei. Horazte pixkatu inakin, arrasa botatzean, eta bere ikusten, arrasa zen berriz, punta. Beste bai, azkenekoa, bale, mantentzen dugu bigarren ariketarako hankaluze, hartu arrasela zesu urretikan, eta zein dira poliki-poliki, belauna urbiltzen bularra, flexionatu eta pixka bat. Arrasartzen berriz, itzultzen gara zireko agorara. Berriro berdina, gogortu pixka zabela, belauna urbiltzeran bularera, bige jo, eta azkenekoa, bale, mantentzen duan kanal egiten malera duta, eta zain gara besoak. Lehenu bezala, arnasa botatzen goraka, eskatu gotikan, bereka arnasartzen zurretikan. Gortu zabela, makia gorrera batean, lasaitu zabela, jeisterakoan. Beste gali ezkenekoa, gero mantentuko makia goian, eta zain gara, hankarekin eskubelera nikitzen. Arnasa botatzen du bitartean, arrasartzen berriz, itxi. Mantendu hanka flexionatuta, bai? Iriki, zabalo aliketa gehien, aldakako zen dizun arte. Beste bai jo, bi gehi jo bakatu. Gute zaten muak komprobatzen, noa nio zaten kapazak zabaltzeko. Bale, gero mantendu guztute hanka. Laito maragautan, argila, zazen gara, nakila, ezkerrera mugitzen. Arrasartzen erdira. Buruaren mugitu bizkarra pixkat, miratuz. Lehen gorren pikapen berdinak. Kasuetan arnasa botatzean, makia erango dugu alde batera. Artzeregoan zurretekan berriz, erdia. Bale, kongora, azkeneko bi ariketak elkartzen. Mugimendu berdinak errepikatuta. Hankarekin eskubira eta makiakin ezkerrera. Ireki, eta arrasatzerakoan, joten gara, bizatiak erdirek aramaten. Berriro berdina, gogortu zabela. Bige jo, zunarren joan. Eta besta bai azkenekoan. Bale, bukatzerakoan, makilla bularra jetxi, eta hanka flexionatuta, oinan urrera. Bale, urren barik eta zubia. Hasieran, eskuak bularren gainean. Bai? Ukondoak lurrean hartu arnazela zai, zurretik an, arnazela botatzen, junten gara
pelbisa mugitzen, gogortzen zabela, bizkar osoan da opaitzen lurrean, eta gerri altxatzen. Gorek aramaten. Poliki-poliki. Haotik alaz, askatzen du bitartzen anglosa. Horrean retorren zara zuretika, eta gutatzen bereaka. Hain berri berdina. Zuen herri malasai, mugimendan askatzen, orgoian hartzen dugu, orgoian gehatzerakoan edo itzultzerekoan esereko gorera, hartu zuhurretik, eh? Itzultzerakoan esereko gorera, putegera leheno jaizten bizkarra, tazken igarria. Ba, ale putegera mugitzen ere makila. Bizkuekin batera, lehenen dugun bezala, kasuntan garri altxetak edo, ezen dugun egora gara ma, urbiltzen dugu makila zapaira. Eta ondoren, txultzeko anxerako gorara, azten gara makila jaizten, gero bizkarra eta azten egarria. Animo! Beste bagaio, errepikatuko gu. Bai aurreko aldia, mantenduko gu makila eta garria airean. Bale, arkoran zelazai, eta besoekin ditugu biribilak. Barroka da kanporak anazuten ezela, baina eskuak eta makian mugitzen zuten bitartean, ahotik anazkatu, lazai. Azkarrekin mugitu gabe, bestela, darazuten ari guztia, bapatea eskatuko zute eta ez dut asko irango. Nekatzerakoan eta hartu hor duzen nire airea, eskuak eta makilak erdia, bestaldera berdina. Gortu zabela, makila eta eskuak mugitzen zuten bitartean, bi gehiago, potezatea txandagatzen bai, bi aliz alde bakoitzeko, bi barroka, bi kanporaka, baina, barrorak egin eta gero, asentzatea kanporaka. Bukatzerakoan, eskuak eta makila erdian, bularrak barrean, aktuarrak lasai, eta botatzeakoan, putenera, jaizten bizkarra, garria, eta azkenik eskuak, felesionatzen besoak poliki-poliki. Bale. Utsuko makia montatez lurrean, urbilu belaunan bularan barean eskuak. Markatuk belaunak urbilu bularera eskuak belaunatzen, altxapiska burua, eta multza txiki batekin, lehenengo eseri, eta ero, jungora jartzen, jarko gara lauanketak. Eskuak bularren parean eta belarren gerrein parean. Horren, mugera jartzen makila lumbarretan. Erortzen bazaitzu ez kezkatu. Jartzen zute berriro edo ez dela gutzi lugeran lasai. Bukatua, bai? Haupaitu do oinak lurrean, tarte txiki bat hanken artean. Eta hasiko gara, arnazko botatzen, makurtzen burua. Begira zilborera. Eta bere biltzen bizkarra. Poliki-poliki txaitzen gara, makila, lortu gara dugu makila ez erortzea. Lortzen bat zezue, gertu duzen dena zela, ezkezkatu, arnazartzen entzule esereko gorera, atere kurdekan goraka, poliki-poliki bizkarra juluzatzen baita gure telepoare. Bara, entzuntzenekoan esereko gorera, barriak horrekatu. Pazientzia upi, eh? Ongo zate pixkan mugatu hago makila erabilita, ze erabiltzen batzute makila ez dute guztiz ere lortuko biribiltzea, hain bizkarra. Mantendu besoa luze, saido flexionatzen anekita gutxien, bestara gaio, azkenekoa, bestara, bizkarra pixkat biribildu, makila erabiltzen batzute, eta listo. Mantentzen zuten makila lumbaren gainean eta jungo gara jolazten pixka bat bara du makila aukiko zute betxuko zute eskubiko eskuarekin bai, zutik eta jungo zate arnazo botatzeakoan makila aurrerak eramaten luzatzen beso, arnazatzen berriz flexionatzen berri berdina begira lurrera buru altxagabe
Hori bai, besoa luzatzen zuten bakoitzean, kontuz, sorbalekin, belarrera urbelu gabe. Lasi aldiz. Beste da gai azkenekoa. Bale, txandakatu gabe, eh? Beti berdinekin. Bale, bukatzerakoa. Pasa, etxi makila beste eskuarekin. Eta, beste aldera berdina. Arnaz botatzen luzatu. Arnaz hartzen, flexionatu. Eskua, hasieran, sorbalen parean, bai, kultxu gara bera. Errepika behar berdinak. Eta beste gai azkenikoa, gogortu zabela besoa luzatzen zuten bakoitzean. Eta gero juntz lasaitzen, flexionatzen. Bale. Urre mariketan, ez dugu gure aliko makia, bai? Jungo gara, hankan luzatzen atzeraka, orduan, arnasa botatzen, atzeraka luzatu, eta arnasartzen berrez, flexionatu, oina lurrera. Best aldera berdinak, kasuntan, junten gara txandakatzen. Poliki zuen erritmoan, oinak gerrin parean ez gorago. Oin horrekin, atzeko pareta edo lehioa ikutu nahi bat zenute bezala. Bi gehiago. Eta azkeneko ba. Bai, orduan, aurreko biarik eta kugora elkartzen. Etxuko esku biarekin, esku hori sorbalen pane gutxo gara bera, eta jungo gara kontrako aldea mugitzen, bai? Artorra nasa lasa zurrutikan, rezatena bota, lehenko besoa jungo luzatzen, eta gero kontrako hanka luzatzen atzeraka. Besoa horreraka, hanka atzeraka. Arra sartzen berriz, flexionatu, eta errepikatzen dugu lausia aldiz, berriro berdina. Poliki zuen erritmoan, hasieran duden bat eukiz gero, jote zatea lehenengo mugitzen besoa, makiarekin, bai? Eta ere kontrakoan katzerak, abeti kontrakoa, bestela ez dugu lortuko horrek eta erriko gara. Besta behar zenkoa. Bale, bukatzeakoan. Besta aldera errepikatu gu. Arzuaren zelasei, botatzean. Lehenengo, luzatu besoa, horreraka, eta gero, kontrako atza, hanka atzeraka. Arrasatzen, flexionatu hanka, eta kon flexionatzen kontrako besoa. Berriro berdina. Eskuaren kasuan, besor balen parean, bai. Gutxi gara bera. Besta gintzenkoa. Bale, bukatzerakoan, gutxi makila. Momentu batez, lurrean jarretzen dugu lagunketan, baina makila berriro jarriko gu jarriko dugu lumbarretan. Lulero bezala, saietu barbera, makila ezer, ez da dien hori, bai? Makila ezer hortzea. Poliki jungo gara berriro hanka bat luzatzen atzeraka, baina kasunetan arrastaka, bai? Hanka arrastaka erango batzeraka, eta ero besteare. Arna sartzen berriz, orde berdine mantenduta, flexionatzen dugu lehen guanka, eta ondoren bigarrena. Bale, berri errepikatzen dugu, baina ezten gara bestaldera. Lehen eskubiarekin ezei bali mazate, bale montan ezkarrakin. Arrastak hau nia atzeraka, ondoren bestea. Hanka luzatzean, gogortzen zabela. Eta poliki mugitu bestela, azkarri mugituko da makila eta erriko zezure. Beste bagai azkeneko ba. Pero horzeko tantzagoen, hasiko gara berriro azkeneko arekin. Begia da lurrera, buru altxa gabe. Bale. Erortzen bat zaitzu ezagera zagartatzen, jarretuko zen duten ariketarekin, eta listo. Bara, juten gara pizkat urbiltzen taloiak, markatu ipurdia gluteo taloietara, bizkarra beruta, besoa luze. Pizkat lumbarrak luzatzeko, sorbaldak, besoak,
Bale, eta ingo ditugu azken ariketak, etzan da buruz bera. Bai? Horro, maki aurrean. Beso, luzatu aurreaka. Hangen atzeraka. Alto arnaz egazen zurretik aran. Arnaz agotatzen. Buru altxa, esku batekin. Bai? Arnazatzen, bera. Bestaldera urdina, jutu gara makien alde bat igotzen ere. Lehenengo bi alditan. Hirugarren berriz, bia batera. Arretzen du berdin. Pixka zantzatzerekin nahikoa, eh? Hori bai, burua edo eskua kaltzatzen dugu magoitzen, ondo gortuta zabela, lumbarrak babesteko hiru gehiago. Eta azkeneko, ha? Bale. Mantentzen ditugu hankak luze, eta lehenengo bietetan bakarrik oin bat altxako dugu, lurretikan. Arra sartzen berriz, bera. Bestaldera berdina, eta hirugarrenan pixka gehiago hortuta, bila batera. Eizterakoan oina lurrera, lasetu, bai? Baina altxatzerakoan, batez ere biak, tokatzen zaizkizunean biak altxatzea, ondo gortu zabeak, lumbarrak ondo-ondo babesteko. Hiru gehiago. Hanka luze, oin horrekin, atzeko pareta edo lehiua elkutu nahi bazen dute bezala. Pixka altxatzerekin nahiko, bai? Bale, gurrak aldean, jugogora, biatalak batera mugitzen, baina lehenengo bialditan, pentsatu gu behar dugu pixka bat kontrako aldean mugituko dugulako, bai? Eta jugarrenean, dena batera. Arto arnaz lasai, hasi gora bidez ezkerreko eskua eta eskubiko oinarekin. Arnaz agotatzean, gogortu zabela, altxa burua, ezkerreko eskua eta eskubiko oina. Arnaz hartzen bera. Bez, taldera berdina. Eta hirugarrenean, dena batera, bakarrik apoiatuta lurrea, sabela pixka bat, arnaz hartzen berriz, lurrera. Hasieran, bale makazute zanatzen bat, bajute zate altxatzen ariez esku bat, buruekin batez, eta aurrerago, kontrako oina, alde hanka. Pero aurrerago, lortzerakoan trukilloa, bajongo zate, dena batera mugitzen. Koordinazioa lortzean, dena batera jongo zate mugitzen. Bale, bukatzerakoan, mantenduko dugu gorputzos luzotuta, hartu arnaz lasai, eta botatzean azken ariketa, ingo igeriketa, krono estiloan, baina aguantatzen ariketan gora gehi. Orduan hartu poliki-polika duzuten ari guztia, eta presetenean, arnaz agotatzean, azkeneko, aurreko ariketan, azkeneko pausuan bezala, jugora lehen baltsatzen, pixko bat, eskua, koinek eta burua, lurretikan, eta jarretuko gu, gogortzen zabela, hankak astinduta, dakagoen ari guztia, poliki-poliki, hautikan eskatuta. Bale, hiru lau aldiz. Artu arnaz lasai, berak eraman. Altxen pixka tartu duzute jarri egin berri, un indarra berreskuratzen. Da horre prestatenean, altxa eta errepikatu. Zaitu pixka gehiago irauten, aurreko aldean baino. Koordinazio pixka tanken artean, bat gorek eramatean, beste beraka. Eta beste gehiago zenkoa. Bukatzerakoan, lasaitu gorputza, eta geratzen gara, askatzen du maki, eta geratzen gara, atxen hartzen, etzan da buruz bera, bai? Hankarra rajatuta, burua, mesoa, gorputo osoa. Bale, buru, eskua, eskua mesoen gainean, eta buru, eta eskuen gainean, burua. Artu arrasa lasai, artu alduzuten ari guztia, eta jo deskatzen autikan poliki-polikin. Arrasketak edo eta sakona. Azten gara burua mugitzen alde batera. Gera ustera. Burua erdian dekagunean, azten gara. Eskuak ateatzen pixkanaka. Hanka flexionatzen eta eskuak edo hanka honekin. Biribiak itzen, barruraka kanporaka.
Kuekin irikita itxi, oinekin punta eta loiarek utzi. Bale, muturra gazitzean, jungo era, adibidez, ezkerreko taloide urbiltzen ikur dira, eta alde bereko eskuarekin utxiko dugu oin hori, bai? Jungo era, kuadrezez, izterran aurreko aldea luzatzen. Xo gehiagin abaitzen mazute, askatu pizkal, bale, urrun dut taloia ipuretikan. Ama segundukin nahikoa. Bueno, amara mogu segundukin. Poliki, poliki, alde horrekin bukatzean, pasako gara bestalera. Jarraitu kontatzen, arrasketa kontrolatzen jarraitu. Bale. Eskuak apoiatu lurrean, gularren parean, eta kungo gara, altxatzen burua, separatu urruntzen lurretikan ere gularra, zabela, eta punten gara, urbiltzen taloiak lurre, taloia barkatu, gulutea barkatu taloitara. Artorren esan lasai bizkarra zutzen eki, eta arrena zagotatzea, markurtu burua biribilu bizkarra, esoak muluzatzen, eskuak urruntzen. Arrasatzen, uten dira urbiltzen eskuak behar honetara, entzatzen burua, bizkarra berriltzen, zutzen maten du arte. Berriro berdina. Erdiraik araman barren eskuak, alde batera. Eta uten dira, txandakatzen. Beste aldera berdina. Piska, saien txaldearen, luzatzeko. Bi gehiago, alde bapaitzeko bat. Eta beste bat gehiago, azkeneko bat. Bale, jarriko gara laguanketan. Aktoran eskalazio zurretikan. Eta arranzo botatzen gugu, piramide txiki bat, bai? Sartuko buru darruraka, begia zilu horrera, gugu gara altxatzen belaunak eta luzatzen hankak. Bale? Orduan, oin bat, apretu gugu behatzak beste oinaren taloian, gugu gara behera gara baten, ikia bisa luzatzeko. Bale, amara mago segundoki, nahiko ga, gero askatu, eta bestaldera, berdina. Bikian tensio pixka, nabaritu arte. Nabaretzen mazute gehi, ba, ez eraman hainbeste eta loia lurreta. Bale, bikia luzetu gertza gero, hartu arrasela zai, bogotatzea jugora eskuak urbiltzen oinetara, belaunak pizkal flexionatuta, muturrak elkartzen hartu arrasela zai, eta arrasa botatzen, rola, bute gara altxatzen poliki-poliki burua, bizkarra biruritzen, zuzen mantendu arte, bale. Bute gara sorbalekin biribilak egiten, aurrerak atzeraka, bestaldera berreina, minaka banakan ez zuten betzela, eskuak elkartu gularren parean, bizkarra zuzenekin, hartu alduzuten guztia, eta botatzea, makurtu burua biribilu bizkarra luzatu besoak. Artu arrasela zai, altxa burua, poliki-poliki, itzulea zireko gorara, eta beste da gehiago. Mantenu eka pixka flexionatuta kontu zor balekin, belarretara gehiago urbelu gabe. Bale, jetxi eskuak bera, lasai, jun urrutzen, bat abestaren handik. Eta puten gero urbiltzen, belarri bat, ondoko zor balera. Eta alde bereko eskuak gora, lehenkoa pixka luzatzeko. Beste eskuak egin barri, zaitu, lurra, edo belaunera urbiltzen, alde bereko belaunera urbiltzen. Tensio pixka leko aldean, kasunetan, ezkerreko eskua burren gehiagoen gara, ba, eskubi aldea. Bale, alde hori lasaituta gero, besta aldea. Jarraitu kontrolatzen arrasketa, sudurretik hartu, eta erajun askatzen poliki-poliki hautik, Eta beste gai azkeneko, ba? Biskua gora makurtu burua, tensio pixka burua eta eskune artean. Baina arte bezala, amara bau segundu, gutxi gora bera. Eta denbora pasatzean, askatu eskuak, altxa burua, begira aurrera. Eta honekin niku, ba? Zerrekin, ba?